antolatzen duen Gabonetako jaialdira. Egunon, bai, hementxe gaude gure artistek eskainitako antzezlanak besatzeko aukera. Halaxe da, bai. Baina hasi aurretik izan behar dugu telefonak itzalita egon behar direla eta jaialdiak irautzen duen bitartean isiltasuna mantendu behar da. Bai, gure artistek eskertuko digute euren lana adi-adi entzutea. Eta nori izango dara lehen taldea? Txikitxoak prest omen daude, beraz, beraiek izango dira lehenengoak. 3 urtekoak agurlegun maitea dantza eskainiko digute, seguru oso polita dela. Bai, ziur, animatu ditzagun txalo zaparrada batekin.